Seiakoa dia, atxaldeon, uztaileko osoko bilkurai hasiera emango diogu. Bai, gai ordenakin hasiz, lehenengo puntua ohikoa dan bezala, aurreko plenoko akta daukau, ez da aktarekin zerbait, onartutzat emango dugu. Vale. Bigarrena ere ohiko puntua da, aurreko plenotik hilabete honetan eman dien dekretuan zerrenda pasa zaizue, 1571 zenbakidun dekretutik, 1858 dekretura, ez dakit baten batean zalantzarik zerbait edo badagon, ez? Bale, aurrea. Erabakitzeko puntuekin hasiko ga, hirugarren puntuan, hirigintzako salbuespen edo bari baten eskaera baten ingurukoa da, 3 eta 4 horiek dira, eta bilak hoierrek azalduko izkigu. Bueno, lehenengoa Fundación Goienetxe de San Sebastianek aurkeztutako eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergan obaria eskaera onartzea suposatzen duen idatzia daukagu, eta hoxe da proposatzen duguna. Bai, ditun baldintzen gatikan onartzea egiten duen eskaera hori, 185ko obaria suposatuko lukena. Puntuz puntu biak antzekoak izanagatik, puntuz puntu onartu barritu, ez daitu honen inguruan zerbait esateko bada hon, ez, zuzenean bozkatzea pasako ga, ordun. Fundación Goienetxek egindako obari eskaeraren aldeko botuak, hau batez, onartuta gelditzen da. Eta bain laugarren puntura. Bai, laugarrena Parke Zientifiko eta Teknologikoak eskatutako zerga bera, bai, eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergan, obari eskaera ez onartzea izango litzateke proposamena. Hemen bai kasu baten bestan, txosten teknikoak eta ere pasa zaizkizue, hori nolabait argudiatzen dutenak, honen inguruan zerbait aipatzeko. Kasu hontan Parke Teknologikoak egindako obari eskaeraren ez estearen aldeko botuak, hau ere, hau batez onartzen da. Honekin, bosgarren puntura pasako gea, bosgarren puntua Erraniko udal ordezkaria Beterri Kosta Industrialdean aldatzea izango litzateke. Beterri Kosta Industrialdea sozietate anonimo publiko bada, Erraniko udala ere parte dana. Orain arte, neneon Erraniko udaleko ordezkari bezala izendatua eta proposatzen duguna, kasontan aldaketa egin, eta Ainara Torrasagasti izatea Erraniko udalaren ordezkaria sozietate hortan. Honen inguruan zerbait aipatzeko, bozketara pasako ga. Hernaniko udal ordezkaria izendatzea eta Ainara Torrasagasti izatea Beterri Kosta Industrialdean, horren aldeko botuak, EH Bildu udal taldearenak, kontrako botuak, ez dago kontrako botorik, abstentzioak, EAJ, Euskal Sozialistak eta Elkarrekin Podemos udal taldeenak. Hontaz, onartua gelditzen da ordezkariaren izendapena. Seigarren puntura pasako gea, kasu honetan Hernani, Usurbil eta Astigarraga udalen arteko hitzarmen bat da, Garbitania sozietate publikoekin jarduteko araubide juridikoari dagokionak, hitzarmen hau berritu egiten dugu, hitzarmen hau Garbitania sortu zenetik martxan dagoen hitzarmen bat bada, nolabait ere, udala eta Garbitaniaren arteko prozedurak edo zehazten ditunak da, urteetan zehar, rebisatzen eta egin dianak, eta nolabait ere, egokitu egin dianak, 3 udalen artean Garbitaniarekin batea adostu dianak, eta formalki edo udal bakoitzak onartu behar deguna, eta plenoaren bidez egin behar deguna. Testua eta batzordeetan pasa zitzaizuen, azaldu zitzaizuen modu xetuagoan zertan datzan prozedura edo hitzarmenak, eta hori formalismoz honea plenoa dakarkigu onartzeko. Zait honen inguruan zerbait aipatzeko badagon, bai, Jaione, aurra. Bai, kaixo, arratsaldeon. Bueno, guk batzordean abstenitu egin ginen, baino hontan vamos a votar a favor de esta modificación en el convenio entre los diferentes ayuntamientos y Garbitania, porque somos partidarias de la gestión pública y vemos que es una mejora para la ciudadanía el poder dar más servicios desde la empresa pública Garbitania. En este contexto se podría incluir el servicio de limpieza de edificios públicos, como así se realizó con el de limpieza viaria.
En cuanto a uno de los informes, entendemos que corresponde al Pleno del Ayuntamiento de Hernani la competencia para aprobar la modificación de los estatutos de la entidad, así como la aprobación de un nuevo convenio, de acuerdo con las letras B y P del artículo 22 de la Ley 7/1985 del 2 de abril, reguladora de las bases del régimen local. Es decir, es el Ayuntamiento quien puede cambiar los estatutos y dar cabida a otras prestaciones distintas a las que da ahora. Así lo dice en el apartado 3, análisis del tema en cuanto a la competencia, el artículo 17.1 de la Ley 216 del 7 de abril de instituciones locales de Euskadi establece que, en el marco de lo dispuesto en esta ley, en la legislación que sea de aplicación, los municipios podrán ejercer competencias propias en los siguientes ámbitos, como puede ser la ordenación, gestión y prestación de servicio de alumbrado público, limpieza viaria, accesos a núcleos de población, pavimentación y parques y jardines. Por todo esto, creemos que esto abre un camino para poder ir municipalizando los servicios públicos. Votamos a favor. Ados, argi ez dait beste norbaitek beste zerbait esan nahi duen, gaur da karkigun gaiak ez du zer ikusirik aipatu dezunakin, hori argi uzteko, hau bada indarrean dagona, ados gaude, beti esan izan dugu, Garbitania sozietate publiko bat izanik, udal administrazioak dauzkan arau berak bete behar ditu, eta zorionez betetzen ditu, berdintasuna, transparentzia eta aukera berdintasuna tarteko, eta zailtasunak ere berdinak izan ditzazke lortu nahi dugun helburu hori lortzera begira. Eta hortaz ere konstientegea, lanean gaude, beti ateratzen dalako, Garbitania ateratzen danean zerbitzuen publifikazioen gaia, baina argi eduki behar dugula behin eta berriz errepikatzen dugun bezala horiek baldintza batzuk bete behar dituztela eta hortan ari gehala. Bai, eta bueno, gaurko gaiak ez dula zer ikusirik esan dezunakin. Bai, hori. Bale, bozkatza pasako gea. Garbitania jarduteko enkarguen araubide juridikoa arautuko duen hitzarmena onartzaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeenak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeenak. Hontaz, onartua gelditzen da. Zazpigarren puntura pasako gea, kasu honetan Hernaniko udalaren oinarrizko lanbide heziketako zikloak emateko eskuordetzari uko egitea eta zentroa ixteari dagokion puntua da, eta Asierrek azalduko dugu. Denak ezagutuko duzue, gutxi edo gehiago, azkeneko 30 urtetan, Hernanin oinarrizko lanbide heziketa eta automozioan bereziki zentratu den zentro bat izan dugula, bertatik ehundaka ikasle eta irakasle gutxiago behintzat pasa direla, baina denak oroitzapen oso politak izan dituztela bai. Udalaren asmoa bertan jarraitza baldin bazen ere, hezkuntza sailak dagoeneko adierazi ziguen Hernanin beste eraikinik ez zutela egingo, eta orduan zentro hauni eskuordetza honiko egitea eta zentroa ixtea gelditzen zaigu bai. Hortarako 2023-2024ean bigarren maila egin dute ikaslek, eta honekin batera orain tokatzen zaigu ziklonia mailera bat ematea, eta gaurko pleno honetan erabaki hori hartzea ofizialki. Zentro honek egiten zuen lana Errenderiako Don Boskora bideratuko da, eta han eukiko dute jarraipena, bideo honekin jarraitu nahi dutenak. Hortarako proposamena zein izango litzeke, Hernaniko udalak eskuordetzari uko egitea, eta beraz zentro hau ixtea, eta aldi berean jaurlaritzari honen jakinarazpena, akordionen jakinarazpena iristaraztea, bai? Eskerrik asko, honen inguruan, eta zerbait aipatzeko, bozketara pasako gea. Oinarrizko lanbide heziketa zikloak emateko eskuordetzari uko egitea eta zentroa ixtearen aldeko botuak, hau batez, onartua gelditzen da. Honekin, 8. puntura egingo dugu salto, kasu honetan udalangilei, Hernaniko udalangilei aplikagarri izango zaien belaunaldi arteko erreleboa eta ezagutzaren transferentzako xedapen orokorra onartzearen ingurukoa da. Hemen erakunde publiko gehienetan gertatzen ari den kontu bat bada plantillak zartzen ari diala, eta ikusten da beharrezkoa dela nolabait antolatza belaunaldi berrien arteko planifikazio bat, ezagutzak egun dauden plantillatik gerora etorriko dian pertsona berriei edo transferentzia hori egitea, hori badalako denen erronka bat, eta irutzen zaigulako ere, herritarrei begirako zerbitzuak modu
hobean emateko aukera bat ere izan daitekela, ez? Hortaz, hau planifikatzen duen testu bat da, araubide bat da, udal langileek dituzten baldintzen hobekuntza moduan edo txertatuko genukeena, eta horregatik ere plenotik pasatzen deguna, Hernaniko udaleko komitarekin landutako proposamen bada, beraiekin adostutako proposamen bada, eta baita, gainontzeko alderdi politikoekin edo udal taldeekin ere batzordean edo azaldu dana. Bai, esaten duguna bada erronka bati aurre egiten diona, nolabait ere, langileengan metatzen den ezagutza hori nolabait ere modu ordenatu batean errelebo bat egiteko eta plantilla berria edo generazio berriari nolabait ere transmititzeko modu ordenatu batean. Bai, honen inguruan ez dakit zerbait aipatzeko badagon, zuzenean bozkatza pasako ga ordun. Hernaniko udal langilei aplikagarri izango zaien belaunaldi arteko erreleboa eta ezagutzaren transferentziarako xedapen orokorraren aldeko botuak, hau batez, onartuta gelditzen da. Hurrengo puntua ere, langileekin zerikusia duen puntua bada, Hernaniko udaleko eta Ereñozuko langilei eragiten dien puntu bat bada, eta da bigarren ordainsariaren igoeraren onarpena. Bai, hau badakizue, Espainiar estatuko legediak markatzen digula igoera horien mugak eta zeintzuk izan behar duten, Espainiatik etorri zaigu 2% igoera bat egon daitekela baldintzak beteta, eta akordio honek ere jasotzen du urte bukaerarako ere baldintzak beteko balitu, baldintzak ere beteko balin badia beste 0,5% igoera ere aplikatu behar izatea. Hori, gaur-gaurko egingo genukena da jada baldintzak betetzen dialako 2% aplikatu, eta urte bukaeran edo ja datuak ditugunean, eta baldintzak beteko balia, beste 0,5% igoera aplikatuko genuke. Honen aurrean ez dakit zerbait aipatzeko, bozketara pasako ga ordun. Hernaniko udaleko eta Ereñozu entitate txikiko bigarren ordainsarien igoeraren aldeko botuak, hau ere, hau batez, onartzen da. Eta honekin azken puntua pasako da. Azken aldin oso pleno azkarrek egiten nahi ga, ez da ohikoa izaten, ez, justu elkarte desberdinetako kidak etorri zate mozioa irakurtzera, eta jazuen txanda da. Bai, hemen ditugu Euskadi Kuba eta Sierra Maestra Euskadi eta Desembarko del Granma elkarteen ordezkariak mozioa aurkezten dutelako, utzi Kubari arnasa hartzen Amerikako Estatu Batutako blokeroaren amaieraren alde aktiba dezagun Euskal Elkartasuna. Mozioa zuek aurkeztua da, beraz, hemen zaudeten ez, eskerrik asko, aurkezpenagatik eta etorri zanagatik eta hitza zuena da. Eskerrik asko, dargaitik. Hernaniko udalak onartzeko mozio proposamen hau laburtu dugu, pixka bat, eta irakurriko dugu bion artean, Milagros Acea, Sierra Maestra elkartekoa, eta nire aldetik Jose Manzaneda Euskadi Kubakoa. Izenbora, zuk aipatu duzu, utzi Kubari arnasa hartzen. Al bloqueo económico que impone sobre Cuba desde hace 6 décadas el gobierno de Estados Unidos ha añadido en los últimos 5 años más de 200 nuevas sanciones. Una estrategia de máxima presión que pretende, mediante la asfixia económica y la destrucción de todas y cada una de las fuentes de ingreso e inversión en la isla, generar una situación de empobrecimiento y carencias generalizadas que provoque un estallido social contra el gobierno de La Habana y que ponga fin a nuestro proyecto histórico revolucionario. Zigorren eta pandemiaren ondorioz, Kubako herriak denbora luzea, darama, elikagaien eta sendagaien hornidura egokirik gabe, garraio falta eta itzalaldi elektriko luzerekin. Emigrazioa oso larria da. 3 urtetan, 1.000.000 pertsona joan da Kubatik. Bere txostenean, Oxfam ONG-ak esaten du Kubako emakumeak direla politika horren biktima nagusiak. En noviembre del pasado año se celebró en Bruselas, en la sede del Parlamento Europeo, el Tribunal Internacional contra el Bloqueo de Estados Unidos a Cuba,
un evento de carácter simbólico. En su sentencia calificó dicho bloqueo como un crimen contra la humanidad, según el Estatuto de Roma de 1998, al ser un ataque generalizado o sistemático contra población civil que ha provocado ya directa e indirectamente la pérdida de numerosas vidas humanas. Kubarekiko blokeoa historia modernoan ezagutzen den luzena da. Eta 31 aldiz errefusatu du Nazio Batuen Batzar Nagusiak pasaden iaz, azken aldian, 187 botorekin eta aurka, biren aurka, Estatu Batuak eta Israel. Horregatik, guztiagatik, El Ayuntamiento de Hernani se solidariza de manera fraternal con el pueblo de Cuba en su rechazo al bloqueo de Estados Unidos y en su lucha por la soberanía y la autodeterminación. Eskatzen dio Biden presidenteari zigorrak eta blokeo amaitzeko lehen urratz moduan, Kuba terrorismoa babesten duten herrialdeen zerrendatik kanpo usteko. Medida honek, nazioarteko blokeo bankarioa inposatzen duelako. Propone al gobierno de Estados Unidos retomar el proceso de normalización de relaciones emprendido en 2016 por el presidente Barack Obama, que significó una luz de esperanza para el pueblo cubano y un notorio alivio económico para la isla. Eta azkenik, Kubako herriari laguntza humanitarioa emateko ekimenak babesten ditu, egoera latz honetan, ONG-ek, talde solidarioek, eta Kubako emigrazioaren aldeko elkartek egiten dituztenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, ronda bat irikiko da udal talde guztien artean, zerbait esateko balin bada, Euskal Sozialistak, Elkarrekin Podemos, lehenengo, Euskal Sozialistak, EAJ eta EH Bildu ondoren. Kaixo. Bueno, lo primero, daros la bienvenida. Siempre nos encanta que venga la sociedad civil al pleno del ayuntamiento, es lo más democrático. Ya nos gustaría que las cosas fueran de otra manera, pero 31 veces ha intentado la ONU pedir el fin del bloqueo, no les han hecho caso. Vamos a ver si con el Ayuntamiento de Hernani hay más suerte, por lo menos vamos a intentarlo. Desde Podemos siempre hemos exigido el fin inmediato del bloqueo económico a la isla y hemos abogado por la búsqueda de un proceso de diálogo para lograr una solución pacífica del conflicto y por la participación de la sociedad civil en este proceso de diálogo. En febrero de este año, el Grupo Verde del Parlamento Europeo, en el que está Podemos, ha impulsado una propuesta de resolución sobre la crítica situación de Cuba. La verdad es que fue desestimada. A día de hoy, Washington aún no ha respondido a las interpelaciones recibidas del Consejo de Derechos Humanos y, desgraciadamente, soplan malos vientos desde el vecino del norte. No obstante, nuestro grupo político seguirá defendiendo el fin del bloqueo, así como las mejoras de la calidad de vida de la población cubana, y vamos a votar a favor. Eskerrik asko, Euskal Sozialistak, Ricardo. Hola, buenas tardes. Muchas gracias por venir. Ante todo decir que nosotros vamos a apoyar la moción, pero también queríamos hacer constar que posiblemente nos veríamos quizá un poquito más reflejados si en esta moción también se hubiera recogido pues la situación tanto política interna en Cuba. Creemos que una falta de democracia y también, pues por ejemplo, como ejemplo solamente, pues la falta de pluralidad en medios de comunicación. Entonces, pero vamos a votar a favor, ¿eh? Y ante todo también la solidaridad ante el pueblo cubano, que consideramos que es un pueblo hermano. Eskerrik asko, Ricardo. EAJ, Andoni. Chaldeón. Vamos a votar a favor de esta moción porque entendemos que el bloqueo de los Estados Unidos es una gran injusticia que está haciendo sufrir al pueblo cubano. Dicho esto, queremos también dejar claro que, planteada la lucha entre la democracia y el totalitarismo, entre los derechos humanos y la fuerza, entre la voluntad de la ciudadanía de decidir su futuro y la imposición de regímenes políticos, EAJ-PNV siempre estará al lado de la democracia, los derechos humanos y la voluntad de la ciudadanía para decidir su futuro. Eskerrik asko, Andoni, eta Euskal Herria Bildu, Itxaso. Bale, nire aldetik ere eskertzea, etorri izanagatik eta mozio aurkezteagatik, eta Hernani izateagatik elkartasun kanpaina honen lehen abia puntua.
Eta eskertzea ez gaurkoa bakarri, baizik egiten duzuen lana orokorrean, egoera gogor hauek salatzen, baita ere Hernanik Udalaren lankidetza sailarekin elkarlanean egin dituzuen sentsibilizazio lanak, eta zoriontzea baita ere, saiatu direlako epaitegien bidez zuen lana isilarazten eta ez dutelako lortu. Eta amaitzeko esatea, gure aldetik noski, herrian burujabetzaren alde baiezkoa bozkatuko dugula. Eskerrik asko Itxaso. Honekin bozkatzera pasako gea. Euskadi Kuba, Sierra Maestra Euskadi eta Desembarko del Gramak aurkeztutako utzi Kubari arna sartzen, Amerikako Estatu Batuetako blokeoren amaieraren alde aktiba dezagun Euskal Elkartasuna mozioaren aldeko botuak. Hau batez onartua gelditzen da eta balio dezala zerbaitetako ala espero dugu. Honekin eskerrik asko beste bain ere etorri izanagatik, aurkeztu izanagatik eta hemen aipatuan bezala egiten dezuen lanagatik. Honekin amaiera emango diogu uztaileko ezoiko osoko bilkura honi. Tartetxo bat hartuko dugu udarako atsedenaldi baterako, abuztuan ohikoa den bezala ez dugu plenorik izango, berriz ere irailean ikusiko dugu elkar. Uda ona izan.